Arratsaldeon, eta ondo etorri dan hori zapalkuntzatik askatasunera liburuari buruzko mahai inguru honetara. Jakingo dozuenez, gure berriak komunikabideak aurkeztu du 2015ko Durangoko azokan, eta gure berriak duela 3 urte sortu zen. Bertako kide gureberria.com webgunea elikatzen dabe, independentziari buruzko artikulu, berri, elkarrizketa, bideo eta barrekin. Eta aurkeztu duten zapalkuntzatik askatasunera liburuan ere independentzia da ardatza, eta berau lortzeko lagungarri izan daitezken ideiak eta bideak ere bai. Eta herritar orok politikarekin dugun lotura nahitaezkoa denez, politika gaiak ere jorratzen ditu liburuak, baina modu xaloan eta irakurterrazean. Orain, ahaleginduko gara liburu hau aletzen eta aberazten, mahai honetan dauzkagun kidei esker, eta eztabaida, iritzi, hausnarketa eta gogoeta ezberdinei esker aberasteko prest dauzkagun hauek aurkeztuko dizkizuet, bai? Behar bada ezagunak izango dira denontzat, baina bueno. Asisko Urruneta Iruñan jaio zen, komikilaria da, grafitiak ere egiten ditu, bere lehen pausoa komikilari gisa Napartheid euskarazko aldizkari alternatiboan egin zituen, hainbat prentsa kolaborazioa egin ditu, gehien bat Argia aldizkarian eta Mantxut atalaren egilea da, Pamila eta Txalaparta argitaletxetan ere baditu lanak, 7 Batman kolektiboko kide da, Kike Amonarriz eta Antxon Olariagarekin batera, diskak ere iduiztatu ditu, behar bat ikusiko zenituzten, Negu Gorriak, Oskorri eta horrelakoen diskak, ETV baten ikusten genuen, karikaturak egiten zuzenean gainera, eta Gartxot itzaltzuko bardoa filmean ere bere irudiak ikusi ditugu. Bere esaldi bat aipatzekotan, hauxe, Nafartarrok ez dugu inondik inora ere deliberatzeko, erabakitzeko ahalmenik. Falazia bat da sinestaraztea jendeari, erabakitzen ahal dugula deusik libreki. Gure bigarren solaskidea, Mirari berezi hartua, Azpeitian jaio zen, pedagogian lizentziatua da eta baita coachingean ere, ikasketa bukatu orduko coaching aldaketa sortu zuen, pertsona eta erakundei beren alde onena lortzen laguntzeko. Eta 2004 geroztik, coaching aldaketa institutuaren sortzaile eta zuzendaria da. Ikastola munduan aritu da 32 urtetan, jarduera ezberdinetan, irakasle, zuzendari, konfederazioko koordinatzaile, Azpeitiko ikastolako birsoltzaile eta zuzendari, hainbat lanetan. Eta Navarraldeko sustatzaile ere bada, Navarralde Fundazioko Azpeitiarron Napar Susterrak taldeko kidea ere, eta bere esaldi bat aipatzekotan, ikastola Nafar Estatuaren Euskal Eskola Nazionala. Zer nahi dugu? Beste arbolen euskal adarra, ala euskal arbola. Hausnartu egiten dabe, Eta hirugarrena, Ane Ablanedo, iruindarra, asisko bezala, psikoterapian eta neurosiaren prebentzioan aditua, Euskal Filologia ikasitakoa, 2. hezkuntzako euskara eta literatura irakaslea, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle laguntzailea, idazlea eta politikazalea besteak beste, heziketa eta pedagogia berritzaile eta alternatiboen gaian ikerlaria, haurtzaroko arazo psikoafektiboen gaineko arloan ere aritzen da, Udako Euskal Unibertsitatearen eta ikasi erakunden eskutik ere gai hauen inguruan formazio emalea eta ikastaroen antolatzaile eta koordinatzailea, eta bere esaldi bat aipatzekotan, Euskal Herriak erabaki du, hain zuzen ere, askatasuna behar duela erabakita duen talde horrek osatzen du Euskal Herria. Erabakita ez duen horrek utzi egin dio euskalduna izateari. Honek, igual luzetxu aurkeztu daz, baina importantea da nor dagon jakitea. Joango gara banan-banan galderak egiten, bakoitzari zuzenduta egongo dira, baina gero bestek aukera izango dute zerbait gehitzeko edo horren gainean ere apurat hitz egiteko. Zorrotzak izango gara denborarekin, 9etan, edo 9 baino lehenago, hitz egin behar dabelako, bai? Eta bukaeran, ondo portatzen badira eta tartea guzten badabe, zuek ere galdetzeko edo zuen gogoetak botatzeko aukera izango duzue. Asiskorekin hasiko naiz, bai?
Gure herria militarki inbaditua izan zen, okupatua, jasarria, instituzio propioak desagerrarazia, kultura sokoratua, jende erbesteratua, hori esanez hasten da liburua. Beltzak eta gorriak, gorriak eta beltzak bizi izan ditu euskaldunak, eta alaxe irakur daiteke liburuaren lehen orrialdetatik. Eta alaxe ikusi ere egiten da. Beltza, zuria, grisa, gorria. Beste kolorerik ez dago liburu honetako marrazkietan. Batzuek ordea, lehen baino hobeto bizi garela esaten dute. Frankismo sasoian baino hobeto adibidez. Eta inoiz baino euskal hiztun gehiago dagoela ere entzun dugu, 40 urte aberrigintzan ibili ondoren hobeto gaudela, horrelakoak ere entzun ditugu. Errealitate beraren interpretazio ezberdinak dira, nolakoa da zure betaurrekoetatik ikusten den errealitatea. Beltza eta gorria, ala koloretakoa. Zergatik kolore horiek? Hein horretan mugatu aldute gure begirada. Zure betaurrekoetan esperantzarako berderik ez dago. Koloretan ametxe egiterik ez daukagu. Arratsaldeon, entzuten da? Perfecto. Aste honetan, eta ematen du ez duela erantzun behar, baina erantzunen dute, nire ustez. Aste honetan, Arango ibarrean ibili naiz, Baldearan, zautzen duzu, segurazki, eta hango hizkuntz politikako buruekin bazartu gara. Kanpotik, ezautzen baldin bauzue, hango eskualdea, hizkuntz politika badago, aski eraginkorra, aranesaren edo oksitanieraren presentzia publikoa handia da. Gainera da, oksitaniera bakizue ofiziala dela Katalunian, oksitania handian ez bezala. Eta horren alde guztietatik, konseilu hortan, Araneko konseilu etxearen aurrean, sekulako eskultura badago zeri eta hizkuntzari egina. Hizkuntzari, eta gaina olako lelo batez, aranesez, biztan dena, hemengo hizkuntza, bertakoen hizkuntza, eta hori da gure giltza libertaterako. Hola, konplejori gabeko herri bat azkenean, aurkitu nuen. Aurkitut eren egun. Total, batzartu gara hizkuntz politikako buruekin, eta beren diskursua izan da, gu ari gara gehienez ere, duintasunez hiltzen garen, duintasunez hiltzea. Unamunoren diskursua duela 100 urte hemen Euskal Herrian bota zuena. Eta nola da posible hori, ni Euskal Herritik heldu naiz, eta ez dut erranen hemen paradiso aurkitu dela, baina bai bederen konplejo hori gabeko eskualde batean bai nagoela. PowerPointa nik ez dut ekarri, baina kontatuko dizuet, beraiek pasatutako diagrama batean, 5 urteen buruan, oso sinpleki esplikatuko dizuet nola den historia, katalanak atxiki dio, 5 urtean, 2008-2013. Katalanak gutxi gora bera bere hortan da, 16an. Aranesa 5 urtean jaitsi da 123-tik 117. 23-tik, hemen segurazki bizta hona baldin bauzue, ikusiko duzu hor mantxa arroxa. Gero, mantxa laranja, hau da beste hizkuntzak, etorkinak, beste arrotzak edo dena delakoa. Hori apaldu da 5 urtean 22-tik 10-era, erdira. Zein haunditu da gozoan 5 urte hauetan? Espainola. Espainola pasatu da 126-tik 155-era. 5 urtean, begibiztan. Hori erramaldin bazuten hizkuntz politikako buruek Aranen hizkuntzari eskultura, hemen Euskal Herrian ez dakit baden? Hizkuntzari? Eske testu legaletan ez da agertzen bertako hizkuntza dela ere. Testu legaletan, hasteko mejoramentutik hasi, erraten du, el castellano es la lengua de Navarra. Haundia, ikaragarrizkoa da, hor da legean, orain indarrean dugun legean, hori erraten du. 3 probintzietan baitare ez du erraten bertako hizkuntza gura dela eta bestea ez. Ez da, horren, konplejo hori gabe, eta nola baiteko kobertura legal horrekin Aranen, Katalunia hortan, ari garela ekialdera begira sekulako inbidiaz ere bai, eta duintasunez hiltzerako bidea egiten ari direla.
Horan, hori erraten baldin baute, aste honetan aranen, zer erranik ez, hemen Euskal Herrian, bat ere koberturari legalik gabe, edo duguna, hain eskasa, txabizke minimo bat erosioari aurre egiteko, atutxaren aipu hori, niri egiten zait, nola erran. Beste, nik kontenago gauza baten gati zen. Batzutan, olako itzaldietan, jotzen dugu iraganera, oso urrunera, eta zaizen magarren mendean, nik kontatuko ditut gauzak aurten pasatutakoa, hilabete hauetan. Eta are gehiago, hilabete honetan bereziki otsailan. Joan den astean, pelikula bat ikusi dute etxean, alabek. Eta gero, alaba txikiak, adiski bati kontatu, Total Robinson Crusoe, berzio horietako bat ikusia zuela, eta adiski bati kontatu eta kontatu zion, bai, eta gizon txuria iritsi dela uartera, eta gero hor aurkitu du ostiral izena eman dio bati, bueno, ez da ostiral, baina gizon txuriak ostiral eman dio izena, eta Robinsonek ez du ikasi ostiralen hizkuntza. Ostiralek ikasi behar izan du Robinsonena. Ostia, ene alabak nik uste dut hobeki ulertu duela egoera atutxak baino. Ze pasatzen da hemen? Robinson etorri da gure uartera, guk Robinsonekin bizikidetza egin behar omen dugu, eraman behar omen dugu aurrera, bizikidetza, molestatu gabe sobera, buana xuria, eta Robinsonek ez du sekulan ikasiko gure hizkuntza hasteko. Guk egin behar dugu arena. Eta gainera, kasuriko berenean pentsa matxakea eta urtetako eta mendetako zapalkuntzaren ondotik, eskatzen dugun iraultzailena da, aste honetako, edo joanen asteko nolandi begiratzen den, argian, Sebastian Castet Euskal Konfederazioko bozeramaileak. Frantsesa eta euskara maila berean jarriko dituen legea exigitzen jarraituko dugu. Aste honetan berean ere Nafarroako Euskara Bideako buruak, Mikel Arregik, gauza bera errandu. Ez, guk eskatu nahi dugu eta eskatzen dugu euskara egon dadin espainolaren mailean. Hori da, ostiralek eskatzen diona Robinsoni. Robinsonek emanen dio? Ez da oberena, ez dakit, diot nik, ostiralek ostiko bat ematea Robinsoni eta botatzea uartetik, gaina novela irakurri baldin baduzue, oroituko zarete Robinson Crusoe esklabista bat zela. Itxasontze esklabista batetik etorri zela uarte horretara. Eta nahi izan zuela domestikatu ostiral. Eta ostiral eman zion, zeren Bazkoko ostiralean aurkitu baitzuen, orduan hizkuntza kristaua, zibilizatua eta hori guztia. Eta Robinsonek, kasuriko berenean, egiten du, edo kanpaina publizitario bat, olako txantxangorri bat, zeroa bezain borobila errateko, euskara erabil dezakegu, eta gaina interrogazio markarekin. Diru publikoarekin, deno pagatzen dugun, ze struktura dugu babesteko gure burua, hemen uarte honetan Robinsonen gandik. Bueno. Mila adibide ez errateko. Gauza bat errateko. Robinsonen eskakizun iraultzaileen hortan, biak parez pare egoteko. Iruñeko udalean, Maia Upenekoaren denboran, azkeneko festa San Fermietako eguna, gaizoani, egiten zen dena, espainolez. Espainolek egiten dute espainolez, perfecto. Horai, hasiron, kasurik oberenean, hor da, udaletxean, eta horan egiten du gaizoani eta egiten du pobre de mi, biak egiten ditu. Eta gainera gaizoani erraten duelarik, horan txistuak eta zalapartak eta kontra. Ulertzen da, niri hor falta zait hor proposamen bat. Espainolek egiten batu espainolez eta beren bandera kolokatzen baldin baute, eta euskaldunek egiten baldin baute espainolez eta euskaraz, eta baute piperpotoa eta baute ikurrina, niri falta zait oraindik diskurso bat, propuesta bat. Hain zuzen ere, gure bandera eta gure hizkuntza. Zerbait gehitu nahi baduzue labur-labur? Nik lotu egingo nuke nahi baduzu galderak egin. Igual, aneri
galdetuko dut zerbait gehitu nahi dauen. Ez, gauza asko esan litezke, baina nik ere nahiago agian segitu eta gero ez dakit, ez? Borobiltzeko. Bueno, Asisko argi dauka beltza eta gorria dela kolorea. Nik ere bai. Mirariri egingo dutzagu urrengo galdera. Militarriki inbaditua, okupatua, jasarria, sokoratua, zapaldua, iraganeko kontua direla ematen du, eta astu beharrekoak, mingarriak eta astunegiak direlako. Zertan lagunduko digu, aspaldi Nafar estatu bat izan genuela jakiteak, edo euskaraz baino bizi ezen jendea ginela oroitzeak, edo amankomuneko kultura bat bakarra genuela aldarrikatzeak. Gaur egun zertarako balioko du. Zertan lagundi ezaguke iraganera begiratzeak. Ez alda hobeto utxetik hasi orduko samarik barik, ala uste duzu beste batzuek bezala Churchillek bere esaldi baten dion bezala, zenbat eta atzerago begiratu orduan eta urrutirago helduko garela etorkizunean. Da, bai edo bai, ez da aukera, atzera eta aurrera begiratzen hori bizitzako ziklo bat delako, bizitzaren ziklo normal bat, eta berak esan duenarekin lotuta, bi aranetik etorri da, bal eta aran esan dut, bi aran izango dira horiek ez. Hor zuk egiten dituzun galderatik eta Nafarroako egoeraz da aipatu dituzunetik oso berdintsuak Euskal Herri guztian leku desberdinetik bizitzen ari garela eta nik uste dut, gu ez garela usten badugu zer gara. Nik ez dut ikusi Espainiako errege moduan hitz egiten duenean, frantsesez hitz egiten duenik, ez? Agian ez dakielako gainera, edo inglesez ez dakielako, baina bakoitzak, herri bakoitzeko ordezkariak bere hizkuntzan hitz egiten dute, ez da kuestionatu ere egiten, zenbait anitz horietenak hitz trampa izugarria dauzkagu. Identitate anitza, kultura anitza, elea anitza, eta gero neri karnetean ipintzen diate seinalea eta bakarra, bilatzeko. Identitate guztiak dira beste guztien gandi bereizten gaituen hori, eta da singularra. Eta guk ez badugu egiten, geuk ez badugu ardura hartzen, geu bizitzen jarraitzeko, nork hartuko du? Nere buruari galdetzen diot. Eta geuretik ez badugu egiten, nor gara. Gure amama Josepak esaten zuen, nor denak, nor sentitu, nor hori da galdetzen dudan, ez da? Beste batzuek egin behar badigute, besteak esaten dutenaren zei bagaude, nor gara. Eta guk geuk eta geuretik ez badugu egiten egin beharrekoa, noiz ba? Beraz, nik uste liburu honen izenburutik, zapalkuntzatik askatasunera, bertan aurkitu dut esalditxo bat oso indartsua iruditu zaidana Erich Frommena, eta da nik bizitzan 24 urterekin edo irakurri nuen askatasunari beldurra, Erich Frommen liburua, eta bizitzan gehien ikutu nauen eta eragin handiena egin didan liburua da. Eta ulertzen dut, atzera begiratze horretan da guk begiratu edo ez begiratu, atzea eta aurrea eta gaurkoa dana daukagu, garelako. Eta garen horretan da egin beharrekoa, konturatzen ez bagara, kontzientziarik ez badaukagu nondik gatozen, geureztatu gerrago. Baina guri eta gainontzeko guztiei, hau ez da Euskaldunok asmatzen dugun zerbait estrategikoa izateko horrela begira, ez da. Horrela da, bizitzaren zikloa delako, eta herri gara, ari bat, eskarmentu bat daukagulako, eta Erich Frommek esaten jasotuten, hemen jasotuten esaldia da, agian, zuk egindako galderarekin lotuta, historia eta lehen aldia eta bar, berak esaten du, gizakiaren historiaren astapena desobedientzi batekin hasi zela, paradisuan zaharra esan eta kaska egin zitzaiolako. Eta agian, desagertzea esanetara ibiltzarekin etor daitekela. Eta nire uste horretan nago, agian esanetara ez ibiltzeak ekarri gaitu gaur egun honaino, eta nik ustean dut Euskaldunak
zerbait egoki egiten jakin dugula, mendeetan zehar. Gaur bizirik egoteko herri asko gurea baino zapaltasun gutxiagorekin desagertu egin direlako. Eta nik gehiago sinesten dut, kontzientzia eukitzea zertan asmatu dugun errepikatzeko, etengabe kritikotasunetik, eta horregatik Ainarak esan duenean gogoetak ekartzen duena, kritikak ekartzen du, baina gogoetak ere bai, nahi gehiago laguntzen dit gogoeta egitea, kritika egitea baino. Eta hori kritika konstruktiboarekin justifikatzen dugula. Eta askotan nik sentitzen dudan kritika konstruktiboa da ladrilloa burura bota didatela. Konstruktibo guztia hor gelditzen da. Edo elkarri horrela botatzen ibiltzeak ez dut uste askatasun bidera eramaten gaituenik. Eta zapalkuntzatik askatasunera ere ulertzen dutela bizitzako zikloa. Zen mendeetan zehar da Erdi Aroa gainditzearen gizabanakoak askatasuna eukitzearen lorpena munduko gerra eman zenean azkena kontsideratzen zena 50-60 milioi hildako egon zen hartan, ia sentitu zen azkena izango zen eta askatasunaren lorpenak. Baina gero, Erich Fromme berak planteatzen du nola askotan aurreko gure gurasoak lortutako askatasunaren ondoren, Alemania aipatzen du adibidez, gutxi pentsatuko zutela Alemaniako gurasoak lortu zutenak askatasun maila handi bat, bereien seme alabak menpekotasunerako makurtzea zenbaterainoko egingo zuen fasismoaren aurrean, ez? Beraz, etengabe lortu behar den zerbait da, arnasa etengabe zapalkuntzatik askatasunara da, etengabe ekin behar dugun zerbait. Ez da metatzen zoriontasuna bezala. Baldin badaukazu zoragarri, baina ez du esan nahi bihar gaurkoa eta ereinokoa metatu egiten direnik, landu egin behar da, arnasa eman behar zaio egunero. Eta hori ez da eskubide bat bakarrik da, erantzunkizuna. Eta lehen egindakotik ikasi eta balio diguna jarraitzearekin daukagu baita erantzukizuna transmisioa egitearena herri baldin bagara, eta gara, transmisioa eta garapenaren erantzukizuna daukagu. Eta garapen horretan ekarpena egitea dagokigu, eta batzutan ekarpena eman beharrean penan bagarri gelditzen gara. Ia pixka bat, hasi urbunbore pixka batekin, pena baino ekarpenera salto emateko, eta hori erantzukizuna da. Da, usten badigute eta ez badigute. Da, nor bagara guk egin behar dugu. Usten badigute eta ez badigute usten ere. Eta nik uste dut hor, historian zehar, hone berak esaten digu Erich Frommonek, historia dela gizakiak bere alegin guztien erregistroa egiten duena, eta alegin horien emaitza handiena gizakia bera dela. Gizakiak gizarte moduan etengabe dauka errepresioa, ez da bukatu, Gerra Mundialarekin ez, jarraitzen du, eta arriskua handiena daukagula geure barruarekin, eta askotan pentsatzen dugu idea egokiekin buelta emango digula, baina tripak ere badauzkagu, hemendik bera ere bagara. Eta askotan sortzen zaizkigun bildurrak egiten diguten eragina eta ez ditugu kontutan hartzen, eta izugarrizko eragina daukate horiek, psikologikoki, sozialki, ideologikoki, elkar eragiten bizi garenez, horieten nahi heldu, eta nik daukadan sentsazioa eta transmititzea nahiko nukena gaur, ez zuek ez daukazulego, nire zeregina ikusten dudalako da, orain arte asmatu denarekin, gaur egun ere asmatu dezakegu, konprometitzen bagara, kontzientzia, egin degunaren kontzientziatik, konfiantza geure buruarekin, eta konpromisua, eskarmentua, hiruko noiekin ekarpena emateko penari hori. Hori da. Hola, labor. Bat amaten erantzun nahi baduzu edo zeuzar gaitu, baina, nahiko argi esan da. Hongo gara jarraitzen, eta igual, amaieran bat amatek zeuzar gehiago esango da. Liburuak planteatzen dau iragan luze horretatik datorren euskal egoeraren deskribapen bat, eta gero, sarritan, gaur egunean erabiltzen duguzan kontzeptu batzuk aipatzen dauz,
askotan era nahasian erabiltzen direlako, batzutan esanai ezberdinekin bebai, askatasuna eta independentzia eta autodeterminazioa kontzeptuak lotu egiten dauz, uztartu, eta haiei kontrajarriak planteatzen ditu erabakitzeko eskubidea eta demokraziarik gabeko hauteskundeak. Galdera da. Bozketak demokraziaren seinale ez aldira, herriaren gobernuaren seinale, eta erabakitzeko eskubidearen inguruan hainbeste idazten, hitz egiten, entzuten dugun sasoi honetan, ez aldigu erabakitzeko eskubideak independentzia ekarriko. Arratsaldeon denontzat, ez hasiskok esan du uste dut, baina gainerakoek ez, eta arratsaldeon. Era nahasian erabiltzen ditugu, baina era nahasian erabiltzen ditugu kontzeptuak imperialismoari komeni zaiolako. Hau da, iruditzen zait gero eta gehiago, gero eta nabarmenagoa dela imperialismoaren intoxikazio ideologikoa, intoxikazioa, aparatu ideologiko oso potentea du imperialismoak, dena dauka gure kontra, nolabait esan, eta azkenean gu hortan sartzen gara, eta beraz, biolentziaren aurrean erresistitzeaz gain, egin behar dugu baita ere erresistitu iristen zaizkigun kontzeptu trukatuen aurrean, ez? Iruditzen zait hor badugula sekulako lana, babestea, ze bestela poroetatik sartzen zaigu, eta beraz, era nahasian erabiltzen ditugu, baina besteari komeni zaiolako, argi dago hori, ez? Eta zergatik komeni zaio, autodeterminazioa da, berez herriek duten eskubide bat, oinarrizkoa, gainerakoen baldintza dena, lehen eskubidea da, hori bermatu gabe, gainerako guztiak ezin dira bermatu, estatu batek bermatzen dizkigulako gainerako eskubideak, beraz, autodeterminazio eskubidea da, herriek existitzeagatik bakarrik daukaten eskubidea, edozein pertsonak bizitzeko eskubidea duen bezala, ez da? Autodeterminazio eskubidearen baldintza da independente izatea. Zuk autodeterminatu izateko behar duzu gainetik kendu menderatzen zaituen hori, zama hori, menderakuntza kendu behar duzu gainetik autodeterminatuko bazara. Bestela, determinatzen zaitu arrotzak, zure menderatzaileak, ez da? Beraz, autodeterminazioaren, ez da autodeterminazioak ekartzen alduela independentzia edo beste aukera beste batzuen artean edo mendeko segitzea, ez da? Autodeterminazio eskubidearen baldintza da independentzia. Independentzia da beharrezkoa duena herri bat, askatasuna, autodeterminatuko bada. Hori litzateke beraz, zentzu horretan autodeterminazioa, askatasuna eta independentzia sinonimoak dira. Bata bestearen baldintza da eta bar. Eta edozein eskubide bezala automatikoa da, ezin da eskatu, ezin da baldintzatu, ezin da negoziatu, ezin da bozka baten arabera erabaki, eta bar, oinarrizkoa delako fundamentala. Herri batek existentzia hutsagatik daukana. Beraz, independiente garenean, aske garenean eta autodeterminazioa gauzatzen dugunean, orduan du herri batek erabakitzen ala. Beraz, hori ere erabaki ahal izanen dugu gure etorkizuna, erabaki ahal izanen dugu nolako estatusa ezarri gure herrian eta bar, behin independiente garela. Erabakitzeko eskubidea da independentziaren ondorio bat. Nondik dator nahasmena esan dut ez da imperialismoari komeni zaiola, jakina horrela pentsatzea, ekibalente direla eta baina erabakitzeko eskubidea zergatik erabiltzen den sinonimo bezala autodeterminazioarena edo? Autodeterminazio eskubideak dioelako dela herri batek berez daukan ahalmena bere estatusa erabakitzeko libreki. Eta libreki horretan dago gakoa. Hau da, erabakitzeko gaitasuna gure etorkizuna libreki. Libreki horri ez ikusiarena egiten baldin badiogu, azkenean hori, ez gara autodeterminazioaz hitz egiten ari, baizik eta bere kontrakoaz. Erabakitzeko eskubideak planteatzen den bezala, bi aukera daudela, biak zilegi, hau da, askatasuna eta mendeko segitzea, eta ez dira zilegi, mendekotasuna, herriak menderatzea, imperialismoa delitua delako, krimena da, eta hori penatua dago nolabait esan, ez da? Beraz, zentzu horretan, gero bozkak eta aipatu ditu, galdetu bozken inguruan erantzuteko, eta bozkak demokratikoak diren edo ez, ezta? Bozkak demokratikoak izango dira demokrazia dagoenean. Eta demokraziak baldintza bezala baldin badu herriaren boterea eta herriak baldin badira konkretuak, ez baldin badira abstraktuak, hau da, ez da herriak hartzen duela boterea, baina zein herrik, ez da?
Orduan, demokraziarik ez dagoen herri batean, alegia gurean, imperialismoa dagoen tokian ez baita demokraziarik, ezin da bozka librerik egon. Beraz, bozkak demokratikoak izanen dira, herri bat libre denean, herri bat aske denean, herri bat independiente denean, eta zentzorretan demokratikoa denean, ez da, herri hori. Gure herrian ospatzen diren hauteskunde guztiak, ilegalak dira, nolabait esan, antidemokratikoak, ezarriak direlako eta konbokatuak direlako gure menderatzaileak diren estatu horiek. Beraz, hori litzateke lehenengo gauza, erabakitzeko eskubidea, ez da autodeterminazioa, elkarren kontrakoak dira, bata da bestearen sustantziak kentzea, funtsak kentzea, eta bar, ez da? Gainera, beste gaizki ulertu bat ere, beste ziri bat sartu nahi izan digutena beti, eta nik uste dut hortan ere asko sartu garela, eta da korapilo bat komeni dena, herrian pixka bat hori, deusestea, korapiloa, eta da bozken bitartez lortzen dela boterea. Eta kontrakoa da, botere bat suposatzen dute bozkek, hau da, hauteskunde bat edo referendum bat planteatzen denean, dagoena da botere bat, ezarria, instituzionalizatua, muga batzuetan, territorio bat finkatuta eta bar, eta egiten ditu hauteskunde batzuk, edo egiten du referendum bat, dena delako zerbait erabakitzeko, edo botere hori nork kudeatuko duen erabakitzeko, eta bar. Baina sistema politiko bat ez da behin ere hauteskunden bitartez lortzen, behin ere. Behin lortuta, orduan egin ditzakezu bozkak libreki antolatu, eta bar. Beraz, referendunaren inguruan, hau da, erabakitzeko eskubideak suposatzen duen dena delako referendun horren inguruan, esan behar da beste ñabardura importante bat, bozken inguruan agian esan behar ez dena, eta da, lehenago esan duan bezala, badela autodeterminazioa dela herriek berez existitze utxagatik daukaten eskubide bat, eta zentzorretan eskubideak ez direla bozkatzen, ez da? Hau da, eskubide bat oinarrizkoa baldin bada, ezin da gehiengo edo gutxiengo baten arabera zilegiztatu. Inork ez luke bozkagai jarriko pertsona baten heriotza demagun naiz eta demagun toki batean gehiengoak hori nahi izan. Delitu bat ezin da gehiengoaren legitimazioarekin baimendu. Bai, hori oso importantea da. Beraz, delituak ezin dira legitimatu, beraz, badira eskubide batzuk ez dutenak zilegitasunik behar. Zilegi direlako berez. Eta gainera, horrelako referendumak okupazio egoera batean, gurea bezalako okupazio regimen batean beti galdu egiten dira baldintzengatik, beti. Adibide bezala jarriko dizuet Argeliakoa, nik uste dut nahiko adibide ezaguna dela, baina Argeliak independentzia lortu bezperetan, hor frantsesek irabazten zuten aixe, eta orduko gobernu provisionalak promulgatzen zuen politikak edo, ez zeukan euneko 14ko zera segimendua olako zerbait, ez da? Eta gainerakoek irabazten zituzten, ustezko hauteskunde libre eta demokratikoiek irabazten zituzten aixe, frantsesek, ez da? Indar erlazioa jokatuz, herri horrek askatasuna lortu zuenean, independentzia lortu zuenean, eta orduan, zilegizatu nahi izan zuenean edo, ezen inondik ere, frantsesen aldeko korrontearen izpirik ere. Hau da, 100% zen independentziaren aldeko jendearen portzentaia. Eta hori da estatistikoki herri menderatu gehienetan ematen diren portzentaiak. Normalean, eren bat izaten da independentziaren aldekoa, eren bat izaten da kontrakoa nabarmen, eta beste eren bat izaten da, nahi bali mauzue, zalantzazkoa. Hori okupazio egoera batean. Ze okupazio erregimenak daukana da, beldurra, dauka baldintzapen psikologikoa, dauzka gauza asko, eta noski da, gero zentsua daukala bere esku, eta dauka aparatu guztia alde, hor ematen diren emaitzak ez daitezen izan errealak, nolabait esan. Ez dakit gauza gehiago ditut esateko, baina hor utziko dugu. Gauza bat ere importantea, azkenekoa, askatasuna ezin du behin ere referendum batek eman, hemen pentsatzen den bezala, ez da, esaten denean erabakitzeko eskubidea, planteatu behar dela bozka bat, eta gehiengoak zer nahi duen eta bar, aipatu dudan guztiagatik, baina gainera absurdo bat delako. Hau da, erreferendum hori librea baldin bada, ez da, horrek suposatzen du askatasunean bizi garela, honezkero, eta beraz ez da erreferendunik behar. Eta ez baldin badago askatasunik, ez dira libreak. Erreferendumak ez bozkak, beraz.
Gehituena doazu zerbait? Bai, niri izugarri garrantzitsua iruditu zaizuk azpimarratu duzun hori, eta historiarekin, historiaren ariarekin lotuta nik uste dut transmisioan oso kuriosoa da zapaldutakoak kontatzen dugun historian justu ezurren egiak eta azkeneko urtekoak, eta baino guk gure erabaki egitura propioak egin genituenen berririk da ematen ez duguna. Eta hain zuzen ere, demokraziak ez du subirautasuna ematen, herriak daukagu, subiranoa gara. Orduan ez da ulertzen herriaren garaia epe bati aipatzea. Herriaren garaia da beti edo beti. Eta hitz horiek adierazten dute gure zapalkuntza zenbaterainokoa den, eta horren kontzientzia hartzeak eta aktibatzeak horren ondoan zenbaterainoko garrantzia daukan guk geuk eta hori euskaldunen artean ipintzen duguna aktiboa da gure nortasuna, eta nortasuna eta erabakia ezin dira bereiztu, bestela ez da nor, ni ospitalean koman eta inongo erabakirik gabe eta izen jakin gabe, orduan naiz, erabakirik ez daukan herrik ez da, beraz hori derrigor bateratu beharrekoa da. Eta herria bera garen soberanoa, ez da bosketatu behar den zerbait, eta garaia beti da, Obanoseko gogoratu zioten orduko egituratzen erresumari, eta gaur egun geure jendeari ere gogoratzeko Obanos tarrasko beharko genituzke, etxekoei ere esateko garaia beti dela herriarena. Ez askatasuna ez da batzuen, kudeaketan dauden batzuen askatasuna eta besteak etxekoak izan da ere haien esanetara ibiltzearena, guk geuk geure buruaren jabe izatea beti zaindu beharko dugu. Ta zailena geure buruarekin da etxekoekin izaten da, eta horregatik atrebentzia handia behar da, baina merezi duen zerbait da, behar dugulako bizirik jarraitzeko. Bueno, 10 minutuak bete dugu. Urrengo txanda bat egingo dugu, bai? Asiskorentzat da galdera. Beste kontzeptu bat da, ezin ulertu bat baino gehiago sortu diguna, edo gaizki ulertu asko sortu diguna, esaldi hau aipatzen da liburuan, arazo nazionala da lehen etxi behar den arazo soziala herri menperatuetan. Eta Mao Tse-tunen garaia ere aipatzen du, nola txinatar klase sozial ezberdinek bat egin zuten Japoniako inbasioaren aurrean. Eta liburuan aipatzen da marra gorri bat, ez? Marra gorri bat, segunetan non marraztu, oda, vertikalean edo horizontalean marraztu, batu egingo omen gaitu herritar guztiok helburu bakar baten bila. Baina, segunetan non jartzen dozun, banatu egingo gaitu. Orduan, kontua da, non jartzen dugun guk marra. Zuk non ikusten dozu batzen gaituen marra. Aldetzea ere. Marra gorria horkoa da, Zuek pentsatu normalean non ikusten dugun marra. Hanek aipatu baitu Algeriako kasua. Nik otsaileko prentsan artikulo elkarrizketa batetik, irakurriko zuet paragrafo txiki bati, eta Soraya Souk izeneko bati kabiliarra, Amazigh naziokoa, eta orduan elkarrizketatu dute Algeriako konstituzio berria bozkatu behar dela, ez dela, eta hola. Eta azkeneko galdera eta erantzuna. Uko egiten diozue, kabiliarrok, Amazighok, hauteskundetan parte hartzeari. Zergatik? Eta erantzunaren bukaera, Algeriako estatuaren ekitaldi ofizialetan, hauteskundetan esaterako parte hartzea denbora galtzea iduritzen zaigu. Parte hartuko bagenu, erregimenari zilegitasuna emango geniokeen. Bueno, hanek ere ipatutako terminologiaren bidetik ere bai, nola imperialismoak eta irestarazten dizkigun hainbeste pilula eta ustez gauza bati buruz ari garela eta guztiz beste gauza bati buruz ari gara solasean, ez. Ze nebulosa ikaragarria dagoen terminologian, hori oso kezkagarria egiten zaineri. Eta prensa hartzea egunero eta ohartzen naiz gaudela
ez dakigu zertaz ari garen solasean, terminologia guztiz deskolokatua daukagu. Zemaniak azken hontan ere bai alderdi unionistek, ez dakizer, ze komplejo dugu errateko alderdi espainolek edo partido espainolek. Baina eske espainolei gustatu egiten zaie, espainole deitza, ez da izen pejoratibo bat hoientzako, arrotasunez hartzen dute. Ze unionismo? Zergatik ez dugu erraten PP, PSOE eta hola, alderdi espainola dira, perfectamente. Tertulianoen artean ere bai, eske ebroti goiti gauza bat, ebroti beiti beste gauza bat, gauza bera. Ze problema dago? Ez dugu inor iraintzen. Euskal Herrian hau aipatzen da, Espainian berriz pentsatzen dute hau Frantzia bezala. Zergatik dugu ere bai, estatu frantsesean ez dago hemen bezalako estatua gauza bada. Baina Frantzia gauza bada, Euskal Herria beste bat, eta Espainia hirugarren bat. Neri, bestea beste enbidia Kataluniatik eta gauza batzuk, beste gauza batzuetan ikusten dugu ere bai, begira kritiko batez, nola antolatu zuten historiografia kongresu bat, Espainia kontra Katalunia. Perfektoa, denominazioa oso polita da, oso zehatza da. Hor ez da suzedane horik, hor argi dago, 3 hitzetan planteatua dago jokua. Hemen berriz, nahiko genuke ez, horako kongresu bat, Espainia kontra Navarra, edo Espainia Euskal Herriaren kontra, edo ostiral, lehengo Uarte Robinsoneko, edo Robinsonen menperakuntzan bizi den ostiralek ere ez du, batzutan ez da usartzen erratera hori guztia. Amets batean bizitzea igual nahiago, gauza jakina da, Estatu Batuetako afroamerikarrendako sekulako xoka izan dela bere garaian asumitzea beren aitatxi, amatxi edo amatxiren amatxi esklabo etorri zela, burdinez kargaturik, eta ibili zela lanean esklabo gizatela. Oso gogorra izan da, oso gogorra da begiak irekitzea batzutan. Horrengatik, ametzkeria hortan bizitzea batzutan goxoago izaten da. Pascual Paoli, zaurezki ezautzen duzu, izan zen Korsika independentzia eraman zuen jende ilustratua, eta bere garaian bandera bera ere aldatu egin zuen. Zeren lehenago, testamora hori, agertzen den buru beltz hori, begiak zituen tapatuak zinta batez, Serdainakoan bezala. Eta Paolik errantzuen, ez, populuak ikusi egin behar du. Populuak argia behar du. Eta horren banda hori, oraiko egunean Korsikako banderako buru beltzak duen hemen kopetan, Paolik zuen eraman, begietatik kopetara. Piskat diskursoa, eta piskat erantzutera behar bada hurbilduko nahizen, hemen zu galdetzen duzu, hemen bakotxak erantzuten du nahi duena. Baina piskat hurbiltze aldera, nik erran nuke, egun hauetan ikusten ari gara. Regimena aldatuko zela Nafarroan, eta iduri zuen, ez dakit, zeren paradisoaren bezperean ginela. Aste hauetan ikusten ari gara, izquierda eskerra, Podemos, eta horiek oso argi dutela nongoa diren eta zer diren. Eta planteatzen da ez dakize eskola, ez dakize auzotan euskaraz izaten alote den, eta parlamentarioak eta hor gobernuan berean, izquierda eskerrakoak errandituenak aste hauetan, Podemoseko Iruñekoak errandituenak aste honetan, iduri dute, lehengo regimen Barzinatoko UPN-ek eta hola erraten zituenak, oso hurbil dira. Adibidez, izquierda eskerrako Milagro Rubio, merito hondiko emaztea, horkoa tuterakoak eta hola, elkarrizketa batean erraten zuen, ez gu eskerra ez nazionalista, hori ere, zergatik guri leporatzen edo erraten digute, zuek nazionalistak, gu ez gara nazionalistak. Nazionalista espainolak zarete, eta problemarik, asumitu. Hori ere, zuek eta gu, zuek ere, berdin nazionalistak edo gehiago. Oso hona izan zen, Anje Santemari, hori Baxe Nafarroako abertzale historikoa, eta azkeneko hauteskundetan presentatu da Partido Sozialista Frantsesaren zerrendetan. Eta orduan elkarrizketatu zuten, eta galtu zuten, eta nola hori aldaketa hori. Eta orduan lapsus lingue bat izan zuen, baina oso ona, hor laburtzen du asko, errantzuen, noizbait da, garaia, ezkertiarra ez den nazionalismoarekin bat egiteko.
bera nahasi egin zen, nahi zuen nazionalista ez den ezkertiarrekin. Baina egia errantzuen, zen sozialistak ez dira ezkertiarrak, eta bai oso nazionalistak dire, frantsesak, izan dena frantsesak direla. Hori ere, nebulosa horren barnean, oso nabarmen egiten zait. Eta ja bukatzeko, bai? Denborut, perfecto. Papertxo bat, papertxo oso laburra, erran genezake, paper inokuo bat dela, paper legal bat, oso karaktere gutxitan, Euskaldun batek erosi du, eta egiazko kasua da, duela 2 aste. Euskal Herriko batek erosi du etxe bat Euskal Herrian. Euskalduna, dena ongi, banku historio taula, total, erosializateko behar du NIE izeneko papera. Zergatik, Euskal Herritar hori baxe Nafarroakoa baita eta erosi behar duen etxea Baztanen baita, Nafarroa garaian. Ez da Eskandinaviara joan da ondoko ibarrera. Baina ikusi, ze argi duten espainolek guk hain argi ez daukaguna, horiek oso argi ematen dute. Ministerio del Interior, Cuerpo de Extranjería. Zenbat aldiz, aipatzen duen, hasi zenbatzen mesedez, lagundu, zenbat aldiz, olako papertxo txiki batean, extranjero hitza zenbat aldiz agertzen den. Izena, Polizia Españolarena, oficial de la Policía, certifica que al ciudadano extranjero, que a continuación se indica, le consta en el Registro Central de Extranjeros de la Dirección General de Policía el número de identidad del extranjero, paréntesis, NIE de extranjero, que asimismo se refleja. Gero izena, eroslearena, non sortua en Francia, Nacional de Francia, eta gero kuñoan agertzen da Jefatura Brigada de Extranjería y tal. Zenbat aldiz agertu da extranjero? Bost, edo hola. Alakoetan, Paolik bezala egin bageneza, hemen dugun banda pixka goratu, eta erran, arrotza, iaiz arrotza. Hor dagoen funtzionario arrotza da, hau herrikide da, hau nazionala da. Espainolek oso argi dute, ordan terminologia horretan, zapaltzaile ezkertear zapaldu, pixkat argi dago. Argi dago, segurazki polizia hau izan entzen, berda, igual izquierda ezkerrakoa, edo Podemos, edo igual bildukoa da, nik ez dakit. Baina azken batean argi dago zein den jokua. Espainolek oso argi daukate. Gari batean Fragairi Barne zenak eta zera ministro zelarik hartu zituen Nafarroako diputatuak, negoziazio batera eta historio, edan oso argi errantzien zuek kontu zibili, Franco garaian, kontu zibili, zeren guk irabazi dizkizuegu 3 aldiz, 3 gerretan. Ez hasi berrizola, zeren badakizue zer dagoen. Espainolek oso argi daukate, garaitu gaituztela eta garaitua gauzkatela. Guk daukago hain argi, hortan da nik uste Paoliren banda. Binari pasako dutzu testigua, izan nazionala eta soziala. Eta beste kontzeptu nahasgarrien artean badauzkagu beste bi, pribatua eta publikoa, azaltzen dienak liburuan. Pribatua partikularra, publikoa denona dena. Denok edo gehienok nahi dugu gizarte zerbitzu publikoak izatea, osasun zerbitzu publikoak, garraio publikoa, hezkuntza publikoa, eta ez du ematen oso kontzeptu nahasgarriak direnik, ariketa adibideren bat ikusten dugun arte. Eta bat ikastolena da, etorraitik zuretzat da galdera. Ikastolen mundua eta hezkuntzarena ezagutzen dituzulako. Zein garrantzia izan dezake estatu batentzat hezkuntza sistema publikoa izateak edo ez izateak. Eta hezkuntza publikoaren alde dagoenak ezin du ikastolen alde egon. Ikastolak herriak sortu zituen, herriarentzat eta herritik sortutakoa dira, euskal hezkuntza sistema izan zedin, eta pribatutzat eta elitistatzat jotzen ditugu sarretan. Zer publikoak, pribatuak, zer dikotomia klase da hori? Imperialismoari komeni zaiona eta izugarri eraginkorra. Geure kontra, izugarri eraginkorra. Etxekoak ikaragarrien nahazten dituelako, komplejotik, beldurretik, eta nik uste lehenengo galderarekin dagoela hori lotuta, ez? Historia nola? Edozein herrik sujeto kontsideraziotik, eta gu geure burua kontsideratzen badugu sujeto,
singular, libre, elkar eragile, horietenak izan da, ez dago gero konkistatu gaituzte, etxea arma militarrez okupatu digute, gero alokatuta bertan usten gaituzte, eta gainera gaizki kontsideratzen gaituzte kapitalista, elitista moduan, geure etxean indarrez kendu eta bertan kobratuta eukita, ez? Hori, 1972ko jakin bat geure ikastolak, hori tratatuta, kontsideratzen zen da tratatzen zuten autore desberdinak, ikastolak ze kritika jasotzen zituzten Espainiatik. Eta kasualidadeak gaur irakurtzen bada, gaur egun etxekoak egiten duten kritika ikastolari buruz, orduan zen espainolak egiten zuten berbera. Hori datu objektibo bat da. Zer ari gara? Bizi berritzen herria den hau, bizi berritzen edo degeneratzen. Hori da guk etengabe daukagun erronka, eta guk publikoa ez daukagu eukitzerik, publikoa da ez danana, da pertenentzia zentzua, ni zetaldetakoa naiz. Nire karnetak ala beharrez, ez nik aukeratuta, eta ez gure herriek aukeratuta, identitateko karnetan espainola ibiltzen du. Euskal nazioagirian euskalduna naizela, baina horrek ez dauka eraginik, ez dit ezartarako balio neure emoziorako bakarrik. Beste inon ez diate onartzen. Beraz, nor garen beste batek esaten du eta publikoa da ark ematen duen zerbitzua bere identitatea daukaten guztientzat. Beraz, hezkuntza mundu guztian edozein herrik, edozein estatuk, estrategikoa kontsideratzen du bere identitatea iraunarazteko. Eta guk zer pentsatzen dugu, espainolak iraunaraziko digutela gure identitatea edo berdintzaigun hor garen, eta ez dakigun hor garen. Baldin badakigu beste baten esku erabakia ezin dugu utzi. Eta sujeto politikoa esaten dugunean ez da gauza batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Demokrazia ez bada hauteskundeak egiten dizkiuten hauteskundeak imperialismotik, haiek planteatzen den hezkuntza espainol guztientzat eta frantses guztientzat, ez da gure hezkuntza. Eta hori ez ulertzea da gure kontra zapalkuntzak egiten digun aberiarik handienetarikoa, estrategikoa delako. Eta uste Euskal Herrian argiena daukatena, usaimenez, zorionez, intuizioez funtzionatzen dutelako dira amak. Erabakitzen dutenean nora hezkuntzako plantamentua non eman. Politikariak gerturatu ez dira egiten hemen erabakira. Herri zentzu gehiago zergatik daukate. Motivazio handiena seme-alaba nahi izanik, etorkizuneko perspektiba ez dutelako galtzen. Eta hori gure indarra handienetako bada, eta gutxietzi egiten dugu. Geure ez datu garrego. Geure arbola edo beste baten arbolan, errezil zaharrak, zaharrondoa da. Ez onenak direlako, baina zaharrondoa da. Arreta guzti izugarri zaharre derrak. Madroñoa beste gauza bada. Eta hori txertatzen bada ere, gurea zaharrondoa da. Txertatu digute modu guztietara, eta jarraitzen dugu zaharrak ematen. Baina jabetzen espagara galtzera inokoan gaitezke. Eta hezkuntza ez da osasun arloa bezala. Osasuna hezkuntza bezain garrantzitu. Dana batera ematen gara. Ez du balio, ama batek ondo daki, arnaza egunero hartu behar dutela seme-alaba, jaten egunero eman behar diola, jantzi egunero, maitatu egunero ordu guztietan, urte guztietan, dana batera. Eta politikariak askotan esaten dute, ez da horren garaia orain. Hezkuntza ez da gure lehentasuna beste behar batzuk. Aizu bergau, baina ama bezala, egunero eta dana atenditu beharra dago. Bai edo bai. Eta orduan, ez da norgeiagoka bat. Eskola publikoen dauden euskaldunak dira ikastolan gaudena baino okerragoak, ez da pentsatu ere? Nik ezagutzen dut hainbat eskola publikoetan da kristau eskoletan txapelak entzeko lana egiten ari direnak.
eta hainbat ikastola bakarkakoekin konparatuta asko hobeto ari direnak, baina ez gara horretaz. Ba hoiei aitortza eta eskertza, behaunde jelda eta jarraitu ezatela. Baina geurea egiteko herritarrak eskutik hartu erabakiarekin politikan bezalaxe, zertareko den zentzua jakinda, eta da geu izaten jarraitzeko dire ikastolak geure hezkuntza mundu guztien bezala horretarako dalako, ez euskara irakasteko bakarrik, eta hori gehiago izaten ari gara. Alderdi politiko guztietan euskaraz dakien jendea dago, eta berdin alda herri honen aldeari direnak edo beste herri batetan helmuga ipinita daukatenak. Eta zergatik ulertzen dugu hain ondo, eta danak dira estaduko legearen menpe daudenak. Alderdi politikoak estaduak onartutako legearekin onartutakoa dira. Sindikatuak baita ere, abertzaleak gari naiz, baita ere. Eta hori ulertzen dugu oso ondo, eta ikastolari azkeneko urtetan badirudi, jontxo, zuek gainontzeko eskolak bezala legearen arabera behartuta zaudete bai, baina herritarrak ikasi dugu alanbrean tuturi gabe oreka egiten, derrigortzen gaituena, etorkizuna ez arriskatzeko ikasi behar dute bai edo bai, titulua bakarrik estatuak ematen dituztelako mundu guztian, eta homologazioa estaduen arteko akordio bat da. Beraz, guk geurea ez daukagun bitartean joku horren menpeko gaude, baina geurea irakasteko erantzunkizuna daukagu, eta horretan apuntatzen dira. Eta ez da berdin, estrategikoki ez da berdin, gurasoak erabakia eramatea edo langileak eramatea. Eta publikazio garai guztiak eta orain datozenak, badatozelako berriro gogo handiarekin, oso argi uzten dute eremu estrategikoak gurasoak direla. Ez profesionalak, nik guraso bezala ez profesional bezala ari naiz, profesionalak administraziorik menpekotasuna kobratzetik administrazioak berak ordaintzen die zentru guztiei langilei, beraz, gauza horiekin lotuago egoteko arriskua daukaguleko eta hori reala da. Beraz, estrategikoena gurasoa bihurtzen dira erabakiarekin zaintzeko geu izaten jarraitzea. Behon deiela, oraindik Frankon garaian baino zailagoa da gaur egun ikastolan erabakigunetan sartzen diren gurasoentzat. Ez zaie, ez aitortzen, ez eskertzen, inoiz, bi liburu idazten duten eilau monumento egiten dizkiogu, baina seme-alabai ez diegu irakasten etxeko gurasoak egoera guztiaren aurka egunerokotasunean horri heldu, erabakiari heldu eta izugarri gogorra da, satisfazio gutxi ematen du, baina bat izugarri handia. Norbere seme-alabak euskalduntzeko konpromisoak ematen duen satisfazioa. Ta nik eukidu suertea, ia 40 urte hauetan ikastoletan, ia ikusten ez diren gurasoak isiltasunean transparente bihurtuta dauzkagu honoiek, kontra aritzen direnak askontzuten ditugu. Baina egunerokotasunean proiektuei eusten ari direnak behon deiela izugarrizko indarra da, asko daude, zarata utxiregin, hor daude, eta nire hemendik berriro, behin da horriz esaten diet, nire aitortza eta eskertza herri honetan euskarri oso garrantzitsua direlako, behon deiela. Bueno, kase txalo egiteko moden. Euskal hezkuntzan lan handia egiten da, euskaran, bertsolaritzan, literaturan, euskal ekonomian, lan eskerga egiten da, baina euskal politikan berriz hankamotz omen gabiltza. Eta politika nahita eskotza jotzen da liburuan. Liburua irakurri baduzue, mundua imaginatuko dozu, igual nik bezala, sake taula erraldoi bat bezala, pieza bakoitza estatu bat da, herri bat, subjektu politiko bat, eta elkar zelatatzen dabiltza, elkarri bultzaka, norbere behar izanak asetzeko indarka, presio egiten, horrela ikusten duzu mundua, zuretzat politika hori da, zein neurritan da nahita eskoa. Eta euskaldunok badugu tokirik, sake taula erraldoi horretan. Gauza, gainerako galderetan bezala, honetan ere galdera, ebazpi galdera asko dago, baten bati helduko diot. Bai, egia da, aipatu dituzu hori herriak zenbat tokitan egin dituen gauzak, zenbat lan egin duen herri honek, zen olako erakustaldiak mundu mailan, zenbat lan eskerga egin du, ez da hori aitortu behar zaio, baina herri honek ez du behin ere asmatu eta bere utxunea eta bere gabezia, dramatikoki ordaintzen ari dena jakina, da politikan ez dakiela, ez
Ez gara iristen behin ere politikak eskatzen duen maila estrategiko hori lortzera, ez? Eta hain zuzen ere, egiten dugun lan guzti horri ez baldin badiogu ematen politikaren babesa, indar edo egiten dugun lan guzti horretan irabazten aldugun indar hori ezer ezean gelditzen da. Ze politikak hori du. Politikak egiten du indarra metatu, indarra mantendu, indarra gehitu, beti noski arerio edo adbersioaren kalterako, ez da? Eta esango nuke, hain zuzen ere hori dela gure gabezia, herri honek daukan gabezia, eta gabezi horregatik pasatu zaie ikastolei pasatu zaiena, eta pasatu zaio euskarari pasatu zaiona, eta, en fin, zer lan egiten du etengabe, baina ez diogu politikaren babesari behin ere ematen lan horri, ez da? Eta hori dramatikoa da. Beraz, politika ezinbestekoa da, biziko bagara, mundua estatuetan antolatua dago. Estatuen arteko borroka da nazioarte edo komunitate nazioartekoa gobernatzen duen erakunde bakarra, nolabait esan, batzutan esperantza izaten dugu, badela Europan edo estatuetatik gaindi dagoen erakunderen bat, edo eskubideren bat, edo beti pixkat justizia ingo duena gure alde, edo ez da existitzen hori, ez da existitzen estatuetatik gaindi dagoen botererik, eskubiderik, edo erakunde supranazionalik, eta existitzen diren horiek gainera, estatu dominanteek, estatu menderatzaileek eta boteretsuek ezarriak dira eta beraz haien zerbitzurakoari dira lanean, ez da? Beraz, ezin dugu behin ere konfiantzarik eduki horrelakoetan. Ez direlako existitzen eta existitzen diren horiek gure kontra arituko direlako beti, gu ez baikara boteretsuak. Ze herria estatuetan antolatua dago, herrien indarrak eta indarraren mehatxuak eta gobernatzen du mundua, mundua horrela dago ordenatua edo desordenatua, eta guk indarra ez dugun bitartean, edo daukagun indar hori erakusten ez dugun bitartean, gu ez gara inor, gu ez gara existitzen. Hau da, momentuz imperialismoaren objektu gara. Eta izatekotan lortuko dugu, eta hortarako ari gara hemen ere bai, subjektu politiko izango gara, eta zentzorretan gure estatua erakutsi. Hau da, herri batek ez baldin badu lortzen subjektu politiko izatea, alegia, estatua sortzea, edo mantentzea, edo berrezartzea, gure kasuan bezala, herri hori ez da existitzen. Eta izan dezake sekulako borondatea bizitzeko, bizirauteko, gure herriak bizirik darrai, jakina, hemen ari gara, baina hori ez da aski ez baldin badu borondate hori indarrez gauzatzeko ahalmenik, ez da? Beraz hori garrantzitsua da. Beraz, politika ezinbestekoa da, herri honek ezinbestekoa du politika eta hortan du gabezia. Hurrengo galdera batean uste sartuko garela, baina ze garrantzitsua den klase politiko bat berri bat sortzea, ulertuko duena politikaren zentzua, eta, en fin, hori dena, ez da? Guk estatua badugu, lehenago ez dut kasualitatez esan, estatua egin behar duela herri batek sortu, edo mantendu, edo berrezarri, ze guk estatua badugu, 9. mendean Euskal Herriak bere buruari eskaini zion estatu baten babesa, estatu batek ematen duen babesa ez bai duelako beste estruktura batek ematen, Nafarroako estatua sortu zuen horretarako, eta geroztik baina ere Euskaldunek ez diogu horri muzin egin, gure borondatez. Gurea, lehenago ere esan dut, herri menderatua da, okupazio regime baten pean bizi da, baina estatua badugu. Falta zaiguna da, estatu hori erakustean nolabait esan, gure gatazka nazioartekoa dela, bi estatu menderatzaileek gure estatua baitua dutela, menderatuta dutela, eta pixkat hori ikusarazi behar dugu, eta estatuari, jakina, efektibotasuna edo eman, ez da? Guk ez dugu gure arerioa suntxik eta bidez irabaziko, gu herri txikia gara, eta arlo askotan ahula, behintzat gure estatu menderatzaileak direna, baina askoz ere ahulagoak dira gauza batzuetan behintzat. Egin behar duguna da oso fingi gure arazoa ongi planteatu, hor daukagu sekulako indarra. Eta hortan ezin dugu huts egin, oso modu delikatuan zaindu behar dugu, ze arazo dugun hori izendatzen jakitea, eta planteatzen jakitea, hori estrategiaren hasierako puntua da. Eta garrantzitsuena gure kasuan litzateke erresistentzia egitea imperialismoaren aurrean, erresistentzia zibila, erresistentzia instituzionala, erresistentzia mota guztitakoa, eta erresistentzia horretan eta nazio askapenean oinarrituta egongo den politika, euskal politika koherente bat sortu behar dugu. Hori da, egin behar duguna, hain zuzen ere, subjektu politiko izango bagara, eta munduan pixkat ikusgarritasuna izango badugu. Momentuz, objektu gara.
Objektu huts, eta izan gintezken gure baldintzengatik, izan gintezken aspaldi eredu, independentziarako baldintzen eredu izan gintezke, baina ez gara eredu izan, eta gainera ez dugu jakin ez da eredu egokiak ere hautatzen, pixka eta baien esperientziatik eta ikasteko. Beraz, gure eginkizun premiazkoena hori litzateke. Oso ondo. Hau, hasi da galdera pila bat erantzuten. Hirugarren txandari ekingo dautzagu. Xaketaula erraldoi horretan jokatzen edo parte hartzen hasteko ere pista batzuk ematen ditu liburuak. Esaten du joka dezaketen bakarrak estatua direla. Gaur egun estatua direlako subjektu politiko bakarrak. Eta nazioarteko legediaren arabera onartuak izan daitezen, estatuek 3 baldintza bete behar dituzte. Lurralde bat izan behar dute, herri bat edo populazio iraunkor bat, eta gobernu bat. Eta hor daude estatuaren 3 zutabeak. Lurraldea, herria eta gobernua. Zuk hasizko Euskal Herrian lurralde bat dugula ikusten duzu? Ala askotan 3 daudela esaten digute, ez? Pirineo Atlantikoa, Nafarroako Foru Erkidegoa, Euskal Autonomia Erkidegoa. Lurraldea banatuz geu ere salgaituzte fisikoki eta adimenez banatu. Zenbat Euskal Herri daudela iruditzen zaizu? Bat. Bai, hori nazio batuen erakundeak eta aspaldi plazaratutako txosten batean aipatzen baitu nola zirkin egiten altzaion herri baten emanzipazio gogoari edo autonomiari edo, eta orduan Euskal Herrian bi nolarran, bi katramil horiek biltzen dira. Osa, batetik, herri batek eskatzen duela autonomia edo eskatzen duela. Eta orduan Robinsonek erraten aldio, bai, libertate pixka bauzu, baina zatikatuko dut lurraldea 2 puskatan. Hori hemen Euskal Herrian suertatu da, 2 administrazio diferentetan garela. Eta beste iruzur bat da Robinsonek planteatzen duena. Bai, izanen duzu zure lurraldea hor, baina gutxiengoan egonentzara beste populu handiago batean itoa. Iparraldean pasatzen dena Bearnesekin, departamentu berean sartu gaituztela. Orduan, galdera horren aurrean erantzun supersimplea hori da, bat garela. Horre berriz ere galdetuko nioke gure buruari, zeren munduak badaki, espainole badakite, frantzese badakite, mundu guzia badaki. Gu horren kontziente gara egiazki, ala gure terminologia nebulosa horren barnean ere sartzen dugu hori bai iparraldea. Iparraldea izendatzearekin badakigu hor dela, beste aldea da. Egiazki sentitzen dugu gutasun batean garela, egiazki trampa guziaren gainetik. Lehen aipatu dut delako funtzionario espainol horrek, betearazi duela, estrangeria, papera, taula. Hanek aipatu duenare bai, Argelian, nola menpekotasun garaian bozka jakin batzu ziren, gero emanzipazioa eman eta nola aldatu zen panorama erabat. Nik uste, gainean daukagun txabizke hori, 3 administrazioetan banatzea, estrangeria, bla, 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 hori guztia, egiazki oso auskorra dela, guk ala nahi baldin badugu, guk hori sentitzen baldin badugu. Euskal Herria bizitatu zuen ingles batek duela 100 urte, aipatu zuen oso esaldi polita, eta errantzuen, harritzekoa da, bere Inglaterratik heldu zen, Euskal Herriak Euskaldunen nortasuna labur liteke hitz batekin, insularitatea. Ni uarte batzuetatik heldu naiz, oin egun hauetan Europan zepasatzen nahi den, eta badakigu, Inglaterrarekin, eta Euskaldunen insularitateak harritu egin zuen, Galop izeneko bizitaria. Eta niri metafora hori asko gustatzen zait. Sinesten du gehiazki uarte ez uarte isolatu bat. Ez Robinsonek aurkitu zuena bere ustez, baina aurkitua zen lehenagotik. Baina batasun bat osatzen dugu, antasunari gabe, angotasunik gabeko edo bestalderi gabe osatzen dugu herri bat, ala ezautzen dugu egiazki puntu batean nola Euskal Herria. Puntu hori egiten zait. Nik uste
erran bezala mundu guziak badaki, guk jakin beharko genuke, izendatua izan da gure herria mendetan, niri oso definizio politika egiten zaidana, Leizarra klasikoak erraten zuena, Euskaldunen nazioa. Euskaldunen nazioa ez da hain basa, Euskaldunen nazioa gara. Euskal Herriarran, Nafarroarran, Baskelande erran, edo Baskistan, niri berdin zait, baina bat gara. Nik hortan ez dut dudarik. Hor terminologia nebulosa hortan ere bada joera bat, eta izenak sobera aipatu gabe, baina bi aipu aipatuko ditut, bi labeta hauetan agertu izan direnak. Batak dio, kontua da bi hizkuntza dauzkagula. Berriz ere bi hizkuntza, bueno, ostiralen mintzoa ez. Nork aginduko dit nola edo norekin bizi zein bandera jarri behar dugun udaletxean. Gu geuk ezer ez bagara ere, alagian horregatik hain justu, ezer ez karelako. Barkatu baino guz zerbait bagara, badugu motxila oso ongi kargatua, hanek aipatu du, eta historia, ez aizen magarren mendetik etola, horri zergatik uko egin behar diogu. Ez dugu uko egin beharrik ere, ez dakit Euskalduna gara, ez da dudarik. Baina modan, pixkat modan, mintzo, eman dezagun progresista ustezko bat, beste elkarte batek hartzen duena, bai, Euskal Herritarrak dire, Euskal Herrian sortua, baina munduko edo ezen lekutan jaiotzen algara, pixkat ematen du Bilbotarren txiste bat, ez? Ez dakit, hori ez da serioa, eta hau da, elkarte bat dedikatzen baita etorkinai ongi etorri ematera, eta hola. Katalunian nik dakidala, etorkinei ongi etorri emateko, ematen zaie formakuntza txiki bat, hizkuntzaren lehenbiziko nozio rudimentario batzuk, Kataluniako zibilizazioaren aipu batzuk, eta bar, eta kursilloa betezkero, ematen zaie papertxo bat, errateko, ongi etorria, eta bigarren partea, eta hirugarrena. Baigorrin, hilabetetan egon dire refuxiatuak Siriatik eta etorritako jendea, badakizu egoera zain den, frantses klaseak eman zaizkie, eta irakasle euskalduna da. Guk gure herrian, gure etxean errezibitzen ditugun jendeak, eta ez gara gu anfitrioiak ere. Hor, eta ja bukatzeko, txabiske hori erran bezala montatua dauzkatena zatik eta muga eta hori guziak, guk sinetzizkero, nire ustez oso auskorra dira, eta horren gainetik nik uste begiratu behar dugula. Euskal Herria bat biztan dena. Labur, eta ondo. Errealismo politikoak nazioarteko sistema anarkiko bat irudikatzen dago, hanek esan duen moduan, nazioarteko agintaritzarik ez daukana, estatu ez gaindi aginpide duen erakunderik ez daukana, eta estatua da beraz bizirik irauteko beharko genduna. Edo berraktibatu beharko genukena. Eta estatu baten hiru zutabeak aipatu ditugu. Lurraldea, herria eta gobernua. Lurraldea bat, Asiskok esan doan moduan, eta herria, hemen gaudenok, ematen du argi daukagula herri bat badagoena. Hemen egote hutsak adierazten dago herri bat badagoena. Behar bada saiotoren saiatua egongo gara erreta, edo erreferentzia galtzen hasita, eta liburuak aipatzen du eguneroko bizimoduan pedagogia politikoa egin beharra. Nola utzi behar diogu, mirari, eguneroko erreferentzia arrotzen zaparradari. Zerk egiten gaitu euskaldun? Hemen bizigaren guztio gara euskaldun? Begira, nik lehengoari lotuta esango nuke, zapalkuntzatik askatasunera bat, herri bat, lurralde bat, eta gobernu bat, edo erabaki egitura geure bat, dira batera doazenak bai edo bai. Eta askotan, Asiskok esan duen bezala, lurraldearen inguruan hitz egin beharrean mapari buruz hitz egiten dugu, eta mapa gauza bat da eta lurraldea beste bat. Mapa da egoeraren arabera botereak kasu honetan egiten duen interpretazioa lurralde bakoitzarena. Afrikara bagoaz, regla batekin marrak egindako lurralde bat agertzen da. Mapak interes batzuen arabera. Guri mapak egin dizkigute modu batekoak edo bestekoak, baina lurraldearen kontzientzia
zorionez oso argi daukagulako jarraitzen dugu. Eta lurraldea da, ni esate bezala, mirari, baina egin gorputzak endu eta naiz ba. Kolektibo bezala lurraldearekin gauza bera, eta guk gauzatzen laguntzen digun zerbait kolektiboa bera eta lurraldeak, eta batera doaz, eta ezin da izan sujeto politiko anitza, ez singularra da beti. Erabakia identitate bati lotua. Orain, hainbat diskusio ematen dira, esentzialismoa gauza bat, identitatea gauza bat, eta erabakia eta erabakirako bide estrategikoa beste modu batetara egiterena, ezin da? Da, ni naizenarekin erabakia batera doa lotuta. Eta bestea dira, zango izut, gure amamak ulertuko lukeen hizkuntza bat, tituluak unibertsitateak ematen dituelako, baina jakinduria bizitzak. Eta gero eta argiago daukat, bizitzako jakinduria duenarekin gehiago animatzen naizela hainbat titulo dutenekin baino, ez? Edo ditugunekin baino. Asko, sobran dagoen asko daukagulako. Eta bizitzea da, lengoarekin lotuta, lengoaren aria, erabakia, geure estatu propio aukitzarena, hori iskutatzeko daukagune konplejoa eta bildurra eta kezka, guk berten kontra izuanizko manifestazioak egin ditugu. Baina gero, ikastoletan ere, berten historia euskaraz ematen dugu, hori bai, baina berten historia. Salto horiek eman beharra daukagu, inori baimenik eskatu beharrik ez daukagu. Eta nik ustean dut ikastolak referentzia bat gauza askotarako jendeak erakutsi digula, eta da, bigarren mailako kooperatiba da, ez da Europa osoa, lurralde osoa, ez mapa, lurralde osoa hartzen duena, lurralde osoko hezkuntza identitate hori iraunkortzeko ardura daukana egituratuta erabakitzeko, eta erabakiarekin zaintzeko gure hezkuntza. Beraz, badauzkagu moduak, ez badugu geure rekuperatzen ez dugun bitartean geure egitura politiko propioak, eta hezkuntzan, Estatu modernoen sorrerarekin hezkuntza sistema sortu ziren, frantsesa lehenengo eta espainola gero. Eta ordurako guk bagen dituen geure legeak, Nafarra Erresumatik sortutakoak. Eta nik askotan kontatu dut ezakintasunetik pedagogia aurrerakoiarekin neskamutilen ekarpena eta aurre hezkuntzarena ikastolak egin zuen Estatu espainolean. Bai zera, askoz lehenago familiak, 17. mendetik datua dauzkagu, familiak arduratzen ziren hezkuntzaz Europa osoan Elizaren esku zegoen garaian. Eta Eliza zen aristokraziarentzat hezkuntza planteatzen zuena, eta Eliz gizonentzat, ez Eliz emakumentzat ere, Eliz gizonentzat. Eta garai hartan, familiak, neskamutilentzat, eta Euskal Erresumak 18. mendetik, oraindik Estatu modernoen sorreraren aurretik, legeak daude hezkuntzan. Eta umezurtzentzat ere hezkuntza plantamentua egiten zen, da neskamutilentzat egiten zen. Estatu modernoen sorreraren ondoren, hezkuntza sistema sorreraren ondoren ere, ez Frantzian da ez Espainian neskamutilentzat etzen egiten oraindik. Eta guk ez dugu ezagutzen geure aria. Eta ari gara, ez dakize korrente pedagogikoaren arabera egingo bagenu bezala, ez guri tripetatik atera zaigu. Intuizioz, eta intuizio gaur egun kontsideratzen dute zientifikoak, orain dogma guztia zientifikoa dira, lehen Eliza eta orain, horri kasu eginda baita ere, intuizioa da, inteligentzi maila altuena, barri honetan erabili da. Ikasi dezagun, egoki erabili dutenekin, eta zer egin behar dugu? Zentzua etengabe bizi berritu. Bestela degeneratu egiten delako, etengabe arnasa eman. Zer egin sortu gizakiak historiaren erregistroan ikusten den bezala, ez tradizioa ez da errepikatzea, da ariari jarraituz sortzea dagokiguna modu inteligentean egiteko. Eta gero bermatu, eta hori erabakiarekin egiten da. Beraz, zentzua ematea, gauzatzea sormenarekin eta bermatzea erabakiarekin da bai edo bai hezkuntzatik nik ikasi dut hezkuntza munduan modu intuitiboan egiten dugula, bizitza orokorrari aplikatzeko modua, eta zeratik ez dugu hainbeste erakunde herri ekimena hain aberatsa izanik,
politikoki lortzen ez dugun bitartean, zergatik hezkuntzan egin dugun bezalaxe ez dugu egiten geure gobernua lortzeko talde eragile bat eremu guztietan dauzkagun erakunde, herri ekimeneko erakunde guztien bitartez egituratu eta hola, bigarren mailako kooperatiba Europar moduko estatu bat, hoi dinot, gobernu erabakior bat sortu, estrategian laguntzeko eta ez bakarrik administrazio ofizialetan, gaur egun administrazio politikoetan eta sindikatuetan dauden egitura bakarrik erabili bidea estrategikoki egiteko. Izugarrizko sarea beratza daukagu herri ekimenez egindakoa, erabili dezagun. Orain arte enbidiatu gaituzte katalanak eta orain gu katalanei begira gaude. Eta haiek, Victor Alessandrek esaten zigun bezala, Pujol medikua izan bazen, anestesista izango zen, dana lokartuta eduki gaituelako. Guk agian anestesista gehitxo daukagu eta espabilatu gaitezen, herritarrok. Ari gara espabilatzen gauza askotan, ikasi elkarrekin eta egituraketa bitarteko bat topatu eta ekin. Sortu. Eta geure erabakiarekin juridikoki bakarri bada ere, lotu. Bermatu. Vale, ba. Txaloiteko gogoa sartzen da, kasi. Bueno, argi dago, zein galdera dagokizunan, Zapalkuntzatik askatasunera bidean, helburu estrategiko bat finkatu dugu, estatu propioa lortzea, edo berreskuratzea, estatuaren ezaugarriak ere aletuz goaz, lurralde bat, herri bat, gobernu bat. Gobernurik baldu herri honek. Erakunde asko dago, departamentuetakoak, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Foru Gobernua, baina norbanakoaren sentimenduak noizbenka eragiten duen euskal olatu apar horrek, hau da, tripetatik, noizbenka ateratzen zaigun horrek, iraunkortasun bat izan dezan, bidea egiten duen lidergo bat, klase politiko bat baldugu. Arraunlariak eta lemazaina, biak behar omen dira liburuaren arabera. Zer behar du lemazainon batek, zein ezaugarri izan beharko luke? Lehenengo inabardura ez da, esaten dugunean, estatua lortzea edo berreskuratzea edo, iruditzen zait, ez dut hortan gehiegi zentratu nahi ere, baina iruditzen zait oso garrantzitsua dela, hitzak erabili behar ditugula, oso tentuz eta estrategikoki eta gure autoestimurako oso garrantzitsua dela jakitea gu independiente izan ginela. Ez dela ameskeri bat, gu independenteak ginen imperialismoaren atzaparretan erori ginen arte. Eta beraz, zentzu horretan, gure estatuari behin ere ez dioguko egin eta gure estatua hor dago, egin behar duguna da, baitua dago, beraz, berreskuratu. Ez da gauza bera hori edo lortu edo sortu. Ez da hortan olatik ismikiz izan nahi dudala, baizik eta iruditzen zaidala autoestimurako oso garrantzitsua dela hori. Jakina gobernurik ez dugula, gobernu batzuk badira hor, gobernu txabiske, hasiko esan duen bezala ez da, txabisketxo batzuk badira, baina gobernu horiek ez dira inozenteak, hau da, hemen dauden erakundeak ez dira neutralak eta horra iristen denak jartzen dio kolorea, alegia orain Nafarroan ez da gobernatzen ari Euskal Herria, Nafarroa gobernatzen du Espainia, eta kudeatzen ari dira Espainiako botereri euskaldunek, gure kalterako jakina, ze legitimazioa eman diote prezio bezala ez da. Beraz, hemen dauden erakundeak antidemokratikoak dira, imperialismoarenak dira, hemen ilegitimoa den botere baten erakusgarri dira, hau da, itxuran violentzia erabili beharko ez balute ere, hemengo violentzia ez legitimoaren instituzionalizazioa dira, hemengo erakunde horiek, eta beraz, ez dira gureak, eta beraz, ez dugu gobernurik, ez da? Lehenago ere ustut esan duala, baina urgentziazkoa da, hain zuzen ere gure estatuari falta zaion hanka hori ematea, ez da? Eta da gobernu bat sortu behar dugu, gobernu bat da herria gobernatzen duen norbait. Hau da, gidatuko duen norbait, deitu klase politikoa, deitu gobernu, baina azkenean da gobernu provisional bat, gutxieneko helburua ezarriko duena independentzia. Ze hori da, independentzia da estrategikoa izateko gaitasuna duen helburu bakarra, hori delako helburu bakarra gai dena indar erlazioa gure alde mugitzeko. Bestela egin dezakegu nahi duzuen indar guztia, baina independenteak ez garen bitartean,
ez dugu azkenean gure alde indarra metatuko, nolabait esan. Beraz, zer beharko du klase politiko berri horrek, edo gobernu horrek, edo basteko beharko du jakin herria gidatzen, ez da? Hori garrantzitsua da, orain artean, eduki ditugun klase politikoak agian gure ispilu ere izan dira, jakina, ez dut esaten klase politikoak ez duela jakin eta herriak bai edo, gure ondorio ere bada, ez da? Baina argi da, porrot egin dutela, ez da? Baina beste toki batzuetan ez bezala, hemen goratu egiten ditugu porrot egin duten politikariak ere bai. Eta txalotzen ditugu, bueltan, ez? Eman zaie eginkizun bat, independentzian, itakidala, ez dute lortzen, ez dakite, aberia konpontzen, baina txalotu egiten ditugu. Harrigarria da, ez da? Harrigarria, baina eraberean ez nuke ere kulpabilizatu nahi herria, ze kaxua nahikoa kulpabilizatu eta badago, beste gauza batzuengatik eta herriak egiten du alduena, egiten dugu alduena. Okupaziopean eta imperialismoaren intoxikazio aparatuaren pean, eta violentziaren pean, eta bar, egiten duguna, nahikoa da, baina ez da aski, ez? Esan nahi dut, ez dudala errua hor jarri nahi, baina egia da, behiratu behar dela. Zer beharko du klase politiko horrek hasteko eta evidente ematen baldin badu ere, arazoaren planteamendu egoki bat planteatzen jakin beharko du oraingoak ez dakiena. Oraingo klase politikoak, euskaldunena dela dioen klase politikoak, ukatzen du nazioa, ukatzen du herri okupatua, ukatzen du menderakuntza, eta hori jakina larria da. Borondate txarrez egiten duen, eta jakitasunez egiten duen, hori beste kontu bada, baina politikan argi dagoena, hori ezin dela onartu, ez da? Lehenago ere esan dut, baina estatu menteratu bat gara, bi estatu imperialisten mende dagoena, beraz, okupazio erregimen baten pean bizi gara, berdin da okupazio erregimen horrek ze kolore hartzen duen, berdin da Espainian demokrazia dagoen edo ez, edo frankismoa deitzen zioten hori zegoen, ze guretzat menderakuntza da, okupazioa. Zer beharko du klase politiko horrek ere, estrategia bat eduki beharko du. Estrategia badakizue badela helburuak eta bitartekoak biltzen dituen unitatea, ez da, eta hori neurtzen jakin behar du, ditugun baliabidekin ze helburu ezarri, eta jakina helburu gutxienekoa lehenago ere esan dut independentzia dela, eta hortarako aktibatu beharko dira gure eskura dauden bitarteko guztiak, eta bar. Egin beharko du gure jokalekuan dauden indarren apreziazio zehatza, hortarako argitasuna beharko du, zeintzuk diren gure indarguneak, zeintzuk diren gure etxaiaren ahulguneak, zertan irabazi dezakegun, zertan galdu, zertan indarra jarri, zertan ez jarri, estrategia hori da, ez da? Estrategia politikatik kanpo irudikatzen baldin badugu oso errez irudikatzen dugu denek. Haur batek estrategia badaki bikain, ez duenean lehiatu nahi bera, baino 10 aldiz handiagoa den batekin, ez? Edo norbaitek konkistatu nahi baldin badu maitale bat, badaki zer erakutsi, zer ez erakutsi, zertan den nabila, zertan ez den. Estrategian ikustut modu intuitibo batean deno badakigu zer den politikan gauza bera litzateke, ez? Indarren neurketa eta bar. Noski jakin beharko du ere, esan dugu erresistentzia garrantzitsua dela, erresistentzian egotea, imperialismoaren pean egin daiteken gauza hori da, ez da erresistitu, iaia besterik ez, baina ofensibarako momentuak noiz diren ere jakin beharko du politiko batek, hau da, jauzi hori noiz eman behar den, ez? Ez dezagun indarra alferrik galdu, orain artean egin dugun bezala, indarra pila bat xautu dugu, borroka antzuetan askotan, eta noski horrek nekeak hartzen du, desmoralizazioak hartzen du, eta beraz, esan dut batzutan, etxean goxo-goxo egotea bikain da, eta norbaitek esango digu, noiz egin behar dugun, eta zer? Edo zertan, ez da, indarra jarri. Hau da, estrategiaren bidean, zerk emango digun pausu bat, nekatzea ezertarako hori alferrikoa da, ez? Gero iniziatiba izan beharko du, hau da, euskal politika egingo du eta iniziatiba eramango du euskaldunentzat, eta ez da ibiliko oraingoak dabiltzan bezala, Espainiak eta Frantziak ezartzen dizkiguten distrakzio, divertimendu eta difamazio kanpaina guztietan trampa horretan erortzen. Horrela ez duzu euskal politika egiten duzu espainol politika, beraiek ezartzen dituzte hau da, zeri buruz mintzatu behar dugu, zer kritikatu behar dugun, eta baina azkenean gidaritza iniziatiba bestek dute ez, arrotzek gure arerioek. Beraz, iniziatiba, erabakimena, hori dena. Hau da, azkenean euskal politika koherente bat egitea eta sinesgarria egitea. Eta Euskal Herrian
koherentea, sinesgarria, demokratikoa den politika bakarra independentziaren aldekoa da. Independentziaren aldekoa zen politika oro, hemen, antidemokratikoa da. Hori nik uste dut ere gure autoestimorako garrantzitsua dela, hori jakitea eta hori barneratzea. Hori, erresistentzia zibila, instituzionala, estrategikoa, eta, bueno, hori, premiazkoa da lehenago ere esan dut, eta horrekin bukatu nahi nuke, gure estatua, Nafarroako estatua, indarrean segitzen duena, behin ere uko egin ez dioguna, bere aktualitatean nolabait aldarrikatu behar dugu, hau da, nik uste dut ideia hori ere importantea dela pixka bat zabaltzea, eta premiazkoa da, oso premiazkoa, gobernu provisional bat sortzea. Gobernu provisional bat, klase politikoa deitu nahi duzen bezala, baina herri honen gidaritza hartuko duen norbait. Bai? En fin, herria ahul dago egia da, edo ahul gaude, ez? Lehen frankismoaren eraso bortitz hori 40 urte iraun zuena eta nahiko duinki eraman zuen, behintzat, baina bigarren frankismoaren garai honetan egia da ez dakiela, ez dela pixka bat, nola esan, erasoa ez da ongi eramaten ari, ez da? Zergatik, ideologikoki babesa falta zaigu. Ez gaude ongi armatuta ideologikoki. Ideologiak sekulako babesa da. Hau da, gu badakigu menderatuta gaudela, armen mehatxua hor dugu, baina gu badakigu zer pasatzen zaigun, nor garen eta horrek ematen du indarra. Babesa handia ematen du ideologiak. Nazio identitatea nahikoa dugu, hemen gaude, eta hori agerian da, baina hala ere ahultzen ari da. Eta nazio duintasun hori ere ahultzen ari da. Bere estatu historikoaren jakitun ez da horregatik ere eta bere existentzia gutxagatik dagozkion eskubideen oso jakitun ez da, eta horrek ere noski demoralizazioa dakar, moralki ahulduta dago, pixkat akorralatuta azkenen imperialismoaren pean, kulpabilizatuta, eta okerrena dena gainera bere, eta hori komatxo artean esatu, bere klase politikoak traizionatuta eta nolabait esan abandonatuta dago. Eta herri, arlo askotan indartsu hori nolabait ongi gidatuko duen eta benetan askatasunera eta horren beste desio duen askatasun horretara eramango duen gidaritza bat beharrezkoa dugula. Eskerrik asko. Behar bada bat-amatek erantzun nahi duzue Maitik, eta gero zabalduko dugu aldan neurrian. Nik erantzun baino gehiago gidatu, behin baino gehiagotan erabili duzu, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, aldaketaren adierazle bat, etorkizuna modu desberdinean egiteko orain daukagun erronkan, da lidergo berri baten ezaugarriak entrenatu behar ditugu. Nik ez dut nahi esan eta ibili araziko gaituen inor etxekoa bada ere. Gidatzeko moduak eta lidergoak ulertzeko moduan natura berak ere ematen ditu, bisonteak bat ipinitan agatzetik baten dira, zigemei beraz hori askotan entzun dugu eremu desberdinetan ez, eta baita ere kurriloak horre erpinean joaten direnak lehenengoak prestatuta erresa da prestatzea, baina desegitea ere bai. Bisonteak gila desegitera ino eraman dituzte, bat garbitu, lehenengoa garbitu eta nora ez azortzen duelako jarraitzaile guztien artean. Baina Kantauriko hegaluzeak danak barzan joaten dira, doaz, ez inoren atzetik, doaz. Eta nik usan du gure herriak, badakarrela geure bizitza entenditzeko modu horretan joera hori oso indartsua dena, eta zer behar dugu gidarietan bide lagun, errestu egingo duena, inspiratu egingo gaituena, emozionatu egingo gaituena, norabide argian danok joateko modua, etzait inporta batera edo pixka bat batzuk ere, ritmoa desberdina izan daiteke, baina danak norabide berdinean joateko elkarri, gaur aukera hau horregakoak eman diguten bezala, gure berriak ematen duen bezala, gogo eta elkarrekin eginez, bide berriak elkarrekin, baina etxekoak aukeratzen ditugunean, egitura politiko propioetan egoteko ere, bide lagun izetarena entzun, herriaren garaia beti da entzun, kontutan euki, eta elkarrekin motibatuta joateko moduak ikasi egiten, hori ere ikasi egiten data. Eta bestea, epaiketa kendu, iritsi guztiak ez dira errespetagarriak, pertsona bai. Baina oin oso modan dagoena, iritsi guztiak errespetagarriak, ez, desastre izugarriak daude. Iritzietan bat ere errespetagarriak ez direnak. Esaten duena bai,
nik hankasartze asko egin ditut eta egiten ditu bizitzan, eta horregatik inork ez lepotik heltzen, ez? Bueno, batzu zeiatzen dira, baina ez dilatzen. Baina horrek ez du esan nahi ni matxagatu behar izenik, lagundu zuzentzen. Baina irizpide guztiak ez direla errespetagarriak oso argi. Beaz, epaiketak kendu, baina ondorioak neurtu. Lehen esan duguna ikastolari buruz esaten dugunaren arabera ondorio batzu dauzka, eta da, konpromisoa gutxitu, kontzientzia gutxitu, konfiantza gaur buruan gutxitu, dana neurtzen badugu dauzkagun ondorioen arabera, zenbait gauza sobran daudenak kenduko ditugu eta falta direnak ipini. Hori da bizitzea, osasuna hori da, sobran dagoenak kendu eta falta direnak ipini. Jaten dugu egunero eta bota ere bai behar ez duguna. Bizitzan orokorrean kolektiboen ere gauza bera, oso simplea, oso ez erreza, egin behar. Sobran dagoenak kentzea kostatzen zaigu askotan pila bat eta. Hoiz. Igual bat amaten galdera bat egin nahi badeu, baina oso labur, edo galdera, edo hausnarketa bat, edo iritzien bat bota, egin da giala, baina bizkor. Osea, lehenago bukatzea ez da pekatu. Bueno, nik ustot nahikoa hitz egin dugula. Askatasuna eta askatasun egarriak dakartzan gaiak, eta dakartzan politika gaiak, divulgazio mailan emateko saiakera egiten du liburuak, liburua hor sarreran daukazue, nahi izan ezkero, egutegi bat bebai, apur bat berandu igual, baina laguntza moduan, prezio erdian dago, egutegia nahi izan ezkero. Eta divulgazioa zaratago ere joan daiteke akaso, liburu honekin, bidezkaren bat erdibistan uzten duelako, zita asko dago, eta zita batzuk Euskal Herriaren egoeraz asko eta sakon hausnartu duten pertsonenak dira, ez? Hor dauzkagu Joseba Ariz Navarreta, Kepa Nabitarte, Jose Manuel Odriozola, Paco Aristi, askoren zita daude, labur baino ezpadabe, eta horiek behar bada gidatuko gaituzte beste nonbaiterako bidean. Askatasunaren betaurrekoak jartzeko, begirada aldatzeko balio izan dezakelakoan argitaratutako liburua da. Hemen Gure Berriak komunikabideak argitaratutakoa, herriaren askatasuna amets eta norberaren askatasuna ere amets. Eta gehiagoren ametsez edo gozez geratu bazarete, mai inguru gehiago egingo da liburuaren inguruan, Uztaritzen lehena, martxoaren 21, eta aurrerago Urruñan, apirila inguruan ere egingo da. Besterik ez, ondo izan, eta laster arte. Eskerrik asko.